Lagunak zarete. Aitor, oianak ikusmen urritasuna dauka. Gaur, txirrindularitza proba batean, tandemean elkarrekin parte hartzea proposatu dizu. Zortea noizbait etxaitu, itxu bilakatu baitu, baina jardunak ta harremanak arreba anaitu. Nik gidatuzuk jarraitu, nik eraginzuk amaitu, tandenak behingo zu eta biok berdinduko gaitu. Tandenak behingo zu eta biok berdinduko gaitu. Prest zaude eta enaiz kexu, zuk gidatu nazakezu, ta holan ere begiek hartu alko dute su. Baino hain sendo zaudezu, aldapan gora fu ta fu, hanka hoietan indarra ere izango aldezu. Hanka hoietan indarra ere izango aldezu. Bizkarra eta lepoa, dena eragitekoa, ta biok berdin eginezkero tanden kompletoa. Proba hau da lanekoa, bizikleta gainekoa, nekea eta postua dira gutxienekoa. Nekea eta postua dira gutxienekoa. Ainago txapel grinean, entrenatuz ekinean, ez dut sinisten agujetetan edota minean. Nere ikusi ezinean, nabil alegin finean, eta lehiatu nahi nuke besten neurri berdinean. Eta lehiatu nahi nuke besten neurri berdinean. Bultzatzen zaitu kemenak, lortzeko itxaropenak, hori esaten du dena emateko asmoa duenak. Ta ze kezka garaipenak, atzera utzi nahian denak, besteak dira zure mailara jarri behar dutenak. Besteak dira zure mailara jarri behar dutenak. Ahaztu beraz maila faltak,
ta puska ditzagun markak, behingoagatiz sentituaz zer sentitzen dun batak, dauzkazuneke galantak, eta nik indartxu plantak, zu izan zaitez nere begiak, tani zure hankak. Zu izan zaitez nere begiak, tani zure hankak.